alde edo aurka izatearen gatazka, ara arimaren egiazko eritasuna. Gauzen erranai barnakorra ezagutzen ez baldin baduzu, zure espirituaren baketzen akituko zara debaldetan. 7 aurreko familiakoak gara, hippie aroan Euskal Herrian anitz entzuten eta kantatzen zen abestiaren antzekoa. Gure aita, ordea, ez zen arotza, baizik eta nekazaria. Batera heldu baita azkenean ongi pentsatzen jarrita. Guraso bakoitzaren aldetik 7 ziren. Aitzineko txaboletan berriz ere 7. Bigarren milurtearen bezperan 700 kideko tribua osatzen genuen, erdiak lapurtarrak, laurdenak nafarrak eta gaineratikoak ipar zein hego amerikarrak. Biarnes eta menturaz Gipuzkoar odola darigu zainetan alaber. Bizkaia, aipatu gabe noski Araba, agian urrunegi geratzen zen Baskonun limez hain guretik gurutzamendu genetiko aberasgarrien obratzeko. Argatik ez dut erraten gertatu ezenik, genetika jende espiritua baino askoz irekiago baita beharrik. Azaltzekoa dut, bururatzeko, tribu horren bierenak erreformaren mendean Joana erreginaren zerbitzari leialak izan zirela. Tribua moldatzen dugu azpimarratzen dut, mundu zibilizatu honek antolaketa sozial hori preseski gaitzesten duenean. Tribalizazioa, erranai negatiboa zapainduz. Globalizatzen gaituen kontsumo gizartearen aurka doa irudiz tribua, hautsa, anitza eta lauduna, purruskatua, gustu ezberdinen artean beti urratua.